Sí, claro. Hementxe gaude, Tudelan, Jalebi Yehuda plazan hain zuzen eta hor atzean, hor goien ikusten da Jesusen bihotzaren irudia. Eta aurtengo Jesusen bihotzaren festa hemen ospatzera etorri gara, Tuterara. Eta hemendik mugatik oraintxe ioko gera gora Jesusen bihotzaren irudia ikustera. Hamabi metrotako irudia Santa Barbara zerroan dago. Hain zuzen ere, izen bereko ermite egon duzen tokin edo horren gainean. 1952 urten inauguratu zen eta ideia izan duzen Luis Ortiz jesuitarena. Ospatzeko 25 urte kunplitzen zirela Tudela Jesusen bihotzari konsagratu zitzaionetik. Eta bertatik oso bista onak daude. Bertatik Ebro ibaia, bertan dago, eta Tuterako hiria baita ere, eta hemendik ingurune ederra dago. Jesusen bihotzak hau dena zaintzen du. Bere begiradarekin eta bere bedinkazioa ematen die herriberako lur guzti hauei. Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak gera. Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak gera. Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak gera. Kristorenak betiko izango gera. Bueno, eta besterik gabe, egun onona pasa dezazuela dena. Jesusen bihotzarena, hemendik Ebro ibaia eta Tuterako hiria bistan ditugula. Ongi, segi. Aio. Agur.